Grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 8 eta 16 minutu diren honetan, gaur Sevillak eta Realak Ramon Sánchez Pizjuan futbol zelaian jokatu duten eSports Ligako 27. jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu txuri-urdinek beste porrot bat jasan behar izan dute gaurkoan, kasu honetan 3-2 irabazi dio Sevillak eta honen bestez bolada txarrak ez duetenik Imanol Alguazilenentzat. Ezeren aurretik errepasa ditzagun lehengo astean bi talde hauek egin zutena. Alde batetik Sevilla daukagu, pasaden astean Real Madriden aurka bat eta huts galdu zuen, baina orduan ere Kike Sánchez Floresenek aurpegia eman zuten eta goraka datorren taldea da. Realak berriz Mallorcaren aurka galdu zuen aste artean, porrot mingarria, urteko mingarriena behar bada, inor gutxi espero zuena eta benetan humiltasun ikasgai bat izan zena. Eta orain behin hauek esan da, errepasa ditzagun hamaikakoak. Sevilla 3-5-2ko sistemarekin atera da, hegaleko jokalariek oso erasokor jokatu dute ohikoa den moduan. Milan izan da atepean, atzealdearen erdialdean Loibade eskuinaletik, Ramos erdian eta Kike Salas ezkerretik, aurreratuago zelai erdian Aníbal eta Oliver Torres izan dira erdian, Sumare Euskarri lanetan, Jesus Navas eta Pedrosa izan dira hegaleko jokalari aurreratuak eta Enesiri eta Isaac Romerok osatu dute aurrealdea. Enesiri eta Isaac Romero benetan ligan modan dagoen aurrealdea da, gol asko sartzen ari dira, gaurkoan ere gero aipatuko dugu, baina Josef Enesirik bat edo beste egin du, eta oso kontutan hartzeko bikotea da, eta egin batean Sevillari puntu asko ematen ari zaiona, eta puntu oso baliotsuak jada limurtzen ari diren salvazio hori lortzeko. Bestalde, Reala Remiro horekin atera da tepean eta gaurkoan Imanol Alguazilek aspaldiko partez erronboaren sistema erabili du. Bazera matzan hilabete batzuk 4-3-3ko sistemarekin, hasieran ongi funtzionatu zion, gerora pixkanaka sistema hori ere errendimendua jeisten hasi zen, gaurkoan erronboaren aldeko apustua egin du, eta etzaio ongi atera alere etzen behar bada, norgehiagokarik errezena sistema aldaketekin eta hasteko. Zurrumurruak bazeuden behar bada sistema honetara alda zitekeela Reala, eta azkenerako aldatu da. Esan dugun bezala, Remiro izan da atepean, ezkerregaletik Kieran Tierney, eskuinegaletik Aramburu, berriz ere Sanseko jokalaria hamaikakora itzuli da, Patxeko eta Zubelia izan dira atzealdearen erdialdean, Euskarri lanetan Martin Zubimendi, Turrientes eta Zakarianek osatu dute zelai erdia, Olasa hasti izan da pixka bat aurreratuago, eta goian Andre Silva eta Umar Sadik izan dira. Ez Andre Silvak eta ez Umar Sadikek, ez dara mate inondik inora ere denboraldi ona, benetan bien denboraldia nahiko eskasa izaten ari da, aurrelarien funtzioei dagokienez noski, eta gaurkoan ere kamuts ikusi ditugu. Norgehiagoka hasiera Reala mehatxuan hasi da, Sadikek aukera bat izan du buruz gora joan zaiona, gero Zaharianek areaz kanpotik sekulako zartako eman dio, baina Nilanek erantzun ona eman dio, eta esan daiteke egin batean Realaren aukerak hortxe amaitu direla, eta 11. minutuan baloi bat galdu du Realak atzealdean, Sevillak berreskuratu, Jaurti Remirok aldaratzea, baina hortxe zen Josef Enesiri beste behin ere beste gol bat egiteko. Sekulako unean dagoela esan dugu Josef Enesiri, eta ez da gutxiagorako Afrikako patik itzeuli zenetik Sevillak beste aurpegi badauka, Isaac Romerorekin aurrealde hori osatzen hasi denetik Sevillak beste aurpegi bat ematen du gaurkoan ere. Halaxe ikusi da, behar bada Valentziaren aurka ez zuten espero zen maila eman, baina lengoan Real Madriden aurka naiz eta galdu mehatxatu zituzten dezentetan zuriak, eta gaurkoan jada lertu egin dira, eta Josef Enesiri gola egin du, eta ia Reala gola barneratzen ari zela, 13. minutuan, Isaac Romerok eskuinaldetik beste pase bat eman dio Josef Enesiriri,
Eta lehen zutoinetik, behar bada Remiro gehixeago egin zezaken gola egin du Josef Ennesirik. Gol ona izan da, oso angelu gutxi zuen, oso zaila da gol horiek hortikan sartzea. Baina Josef Ennesirik beste klase badauka eta behar bada ale Remirok gehixeago ere egin zezaken. Baina inondik inora ere etzen Realarentzat esperotako hasiera izan, benetan hasiera traketsa, iraganeko mamuak ere etorriko zitzaizkien txuri urdinei, eta hori hortxe nabarmen xamar isladatu da. Gerora aukera garbirik ez da izan, Sevilla 2 golekin pozik zegoen, hor atzealdean sendo egotea ezinbestekoa zen, orain artean batzuetan puntu batzuek ies egin diotelako atzealdeko sendotasun falta zela eta, baina Sergio Ramos eta Loi Bade batez ere sekulako unean daude, Kike Salas ere errendimendu oso ona ematen ari da, eta hori nabaritu da. Umar Sadik saiatu da, eskuin hegaletik zer edo zer ateratzen Reala erasora eramateko, gaurkoan gogoratuko baita Imanolek uko egin diela egalei, ez Takekubo, ez beste inor ez da atera egalean, eta hor Sadik izan da saiatu dena, eta Andre Silva ere area barruan ez da finibili, esan bezala Zaharianek partida zeran izan du aukeraren bat, eta Turrientes eta Ola Sagasti ere baloi gehiago galdu dituzte erasoan aukerak sortu baino, beraz horrela oso zaila izan ohi da, baina Realari naiz eta norgehiagoka kaskarra egiten aritu, esperantza printza bat piztu dion aukera etorri zaio. 45. minutuan, Andre Silva area barruan baloia aterun zeramala, Sergio Ramosi eskuan eman dio, eta gero Sevillako jokalariak berak ere onartu du penaltia nabarmena izan dela, Andre Silvak berak provokatu du, eta ostean Andre Silvak berak ere bidali du sareetara, beraz, ez zegoen hain gaizki ere. Realarentzako norgehiagoka, baina aldatu beharra zuen lehen zatian jarrera erasora joan, eta Sevilla gainera 46. minutuan lehen aldaketa egin du. Zen nolako jokalaria den Jesus Navas. Gaurkoan ere ez dirudi 37 urte ditu, uste dut, oraintxe bertan begiratuko du baina, 38 urte ditu, eta zen nolako forman dagoen Jesus Navas. Benetan oso gutxitan ikusten den jokalari horietako bat, gaurkoan ere zenbat lasterkaldi egin duen, egaletik gainera Kike Sánchez Floresen sistema honetan askoz ere askatasun gehiago dauka, ez du hainbeste defentsan jardun behar Badek, Salasek, Sumarek berak ere horiek estaltzen dituztelako, baina gaurkoan ere sekulako norgehiagoka egin du, eta bere ordez Juan Lu Sánchez atera da, errendimendu ona eman du, Realak ez du asko mehatxatu, gaur gainera esan dugu egaletatik asko ez duela jokatu Realak, baina bada ez bada ere lehen zatian Kieran Tiernirekin edukitako borroka batean, hortxe, Jesus Navas emin hartu du, eta Kike Sánchez Floresek aldatzeko autua egin du. Gerora, 53. minutuan, Suso atera du Anibalen ordez, Anibal ere utzita dagoen jokalaria Sevillan, Suso atera du, ez da minutu asko izaten ari jokalari andaluziarra, jada egaleko zera hori Kike Sánchez Floresekin apurua desagertu zaio, eta orain barrura xeago jokatu behar izaten du, eta nire iritziz behintzat barrualde horretatik ez dauka egaletan daukan errendimendu berbera, bai oso erdirak eta zehatzak eta ipintzen ditu, baina barnek aldetik ez zait iruditzen Susoren postua hori denik. Anibalek ere lehen zatian norgehiagoka ona egin du, intentsitate handiarekin, baloi asko lapurtzen, eta Sevillak benetan ekarpen ona egin du Anibalekin. Gerora norgehiagoka aurrera joan da, Reala noski baloiaren jabetza eduki beharrean, derrigor, baina Sevilla bera ere aukerak sortzen, eta 71. minutuan erreakzionatu du Imanolek, Zaharian kendu baitu, Brais Mendezen ordez, Arsen Zakarianek esan dugu partida hasieran aukera bat izan duela, areaz kanpotik eman dion zartakoan Nilanek kornerrera bidali du, baina orokorrean ez da fin ibili, gaurkoan gainera barnekaldetik jokatzeko aukera
izan du, bestetan behar bada esaten dugu ez egalean jokatzea ez dela beretzako egokiena, gaurkoan barnekaldeagotik jokatu du, baina hala ere ez du bat ere errendimendu ona eman jokalari errusiarrak eta ez dakit, ze erreakzionatu beharra dauka, bestela Realak zer edo zer pentsatu beharko du, egia oraindik ere 20 urte besterik ez dituela, gaztea da, baina 12 milioi kostatu du zaizkio Realari eta errendimendu apur bat noski exigitu behartzaio, eskatu behartzaio. Eta 67. minutuan, 65. minutuan, barkatu, Sevillak Oliver Torresen bitartez erdiraketa egin eta Sergio Ramosek goitikan buruz gola egin du bere gol klasiko horietako bat, buruz sekulako nagusitasuna erakutsi ohi du jokalari sevillarrak, kamasekoak eta gaurkoan ere Zueldia eta Tierney erraz gainditu ditu, eta Remirok ere behar bada zer edo zer egin zezakeen, azkenerako ez du baloi hori gelditu, baina hirugarren gola hauia da kolpe handia izan da Realarentzat, bigarren zatian gainera oso eskas irten dira, ikusten da taldea bai moralki eta bai fisikoki ukituta dagoela, eta gaurko partida horren islada garbia izan da. Horren ondorioz, Martin Zubimendi kendu du, jada norgehiagoka galduta edukita, eta baita Andre Silva ere, Martin Zubimendi, gaurkoan ia bera zen, bakarra titularretatik bera zen, bakarra gaurkoan 11koan behar bada, eta Andre Silva, penaltia sartu du, baina orokorrean askoz ere gehiago eskatu behartzaio jokalari portugaldarrari, lehen gola behintzat sartu du liganea, honek konfidantza ematen dion urrengo norgehiagoketarako, eta horixe, eta Beker eta Urko González sartu dira. Beker saiatu da, erdi alde horretatik bederatzi faltsu moduan Surinamdarra, baina ez dut fin ikusi gaurkoan. Sevilla ere atzealdean sendo ibili da, baina Realak ez dio mehatxu erdi bat ere egin, eta Urko momentu zail batean irten da, eta ez du askorako aukerarik eduki. Gerora, 84. minutuan Javi Galan eta Jon Maguna zelaia berdeguneratu ditu Tierney eta Olasagasti kentzeko. Tiernik lesio batetik itzuli da, behar bada ez da jokalari erasokorrena Realarentzat, Javi Galanek erasokortasun handiagoa eta behar badanik ez dakit baina lehentxeago aterako nuken Javi Galan, hor 2-1 horretan 77. minutuan gola sartu dizutenean nik uste hor beste gol bat sartzera jokalari gehixeagorekin joan behar duzula, eta behar bada Tiernik sakontasun hori ez dizu ematen, gainera Javi Galanek erakusten du, ez dela bakarrik egaletikan joaten dena, baizik eta barneraka sartzen ere ausartzen den jokalari horietakoa da, baina Imanolek 84. minutuan ateratzea ikusi du, eta Jon Maguna zelaia hauek ez dute aukera handirik izan. Lasagastik gaurkoan norgehiagoka nahiko diskretua egin du, eta Tiernik baita ere. Loibade eta Isaac Romero kendu ditu 86. Kikek, Nianzu eta Beliz sartzeko. Loibade sendo ibili da atzealdean, Sergio Ramos eta Kike Salasekin oso sendo ari dira, gainera estaldura eginaz bai Adria Pedrosari eta bai Jesus Navasi, eta Nianzuk eta Belizek ez dute aukera handirik izan, eta gero Manu Bueno atera du Oliver Torresen ordez, eta Realak orearen gola edo egin du, 82. minutuan Brais Mendezek bigarren zatian ateraren jokalariak gain zuzen ere falta jaurti, eta partidaren azken atxean gola egin du, baina hortxe amaitu da. Esan bezala, bolada txarra ez da eten Realarentzat, aste artean Paris Saint-Germainen aurka jokatu beharko dute txuri-urdinek, zaila izango da, are gehiago taldea nola dagoen ikusita une honetan, moralki eta ondoratuta izango baitira, eta orain Imanoli eta aldagelari dagokio buelta eman eta horretan sinestea. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean izan, agur!